Gaueko 12:26 pronostikoak hautsiz, Sagardui eta Gaminde dira emakume Masters Cupeko txapeldunak. Eibarko astelena pilotalekuan irabazi egin diete Arrizabalaga eta Bergarari, eta horren ondorioz Goizuetako aurrelaria eta Laukizko atzelaria dira egungo binakako txapeldunak. Egia esan 22 eta 17 alde handiarekin joan dira irabazten partida hasieran, batez ere Arrate Bergara galtzaile ikusi dugu, baina meritua batez ere Enara Gaminderi eman behar zaio, egungo buruzburuko txapelduna da, Laukizkoa, eta atzelaria izanagatik ere pilotako alor guztiak menderatzen ditu, aurrera joaten denean oso eroso moldatzen da, berdin luzatzen du pilota, berdin botatzen du dejada bat, berdin mozten du bien tartera. Benetan gustagarria da Enara Gaminde pilotalekuan ikustea, eta gaurkoan nagusi izan da horren ondorioz, 12 eta 6 iritsi dira, lan erdietan nagusi ziren, bigarren zatian ere alaxe izan dira, eta aipagarria ere noski Alize Sagarduik egin duen lana. 14 urte besterik ez ditu, erraz esaten da, 14 urte, baina jakin behar da, kantxan egoten, horrelako testu inguru batean, Goizuetakoa da Alize, gero Aritz Zubirik, ETB baten egin dioten elkarrizketan aipatu du nola autobus bete joan den Goizuetatik Eibarrera, Eibarko astelenan jokatu baita finala, eta hala ere herritarren aurrean presio horrekin 14 urte besterik ez, telebista osagarri asko, baina zenolako patxada transmititu duen partidan zehar, partida zuzena egin du, oso ongi jokatu du Alizek, defentsan aritu behar izan duenean aritu da, eta meritu bikoitza eman behar zaio gainera aurkariak nor zituen ikusita. Ez bakarrik aurkari bera baino nagusiagoak diren aurkariak zituelako, baizik eta Olatz Arrizabalagak urte asko daramatza hor Master Cupean goi mailan, txapel asko irabazita, kuadroko pilotari onenetako bat, zalantzari gabe, eta hala ere irabaztea lortu du Alize Sagarduik, esan bezala 14 urterekin besterik ez. Egia da, eta Enara Gamindek ere 18 dauzka, hemen Enara Gamindetaz pilotan 10 urte emango balitu bezala hitz egiten dugu, baina ez, oso urte gutxitan sekulako gorakada eman du, eta 18 urterekin da guztia irabazita dauka. Laukizko atzelariak, baina ikusten da lehiakorra dela goi mailako pilotaria, eta goi mailako pilotari batek aurrera jarraitu nahi izaten du, eta beti garaipen gozea, alakoxea horixe dauka, oraindik ere Enara Gamindek, eta oraindik ere geratzen zaizkione urteak, ezta, Laukizko atzelariari. Eta, azkenerako apur bat estutu dituzte, hor une batean Olatzek asmatu du, oroar partida kaskarra jokatu du Arrizabalaga, baita Bergarak ere, atzetik oso galtzaile ibili da, baina ia da Arrate Bergara ia partida osoan zehar Enara Gaminderen menturan ibili behar izan dela, hor asko luzatu baitu pilota, atzeko kuadro horietatik pilota zaiak etorri zaizkio, zenbaitetan pisu handikoak, eta ondorioz ez du ongi eusterik izan Arrate Bergarak, eta bestalde aurrean Olatzek ere zenbaitetan airez ezkerra airea oso ongi maneiatzen du, baina gaur ez dio funtzionatu, hartu izan duenetan zenbaitetan neurri egokian hartu izan badu ere, ez du asmatu, asko txapapera joan zaizkio, eta opari gehiegi egin dituzte, eta gorriek Enarak sendotasun ikeragarria eta nagusitasun handia erakutsi du, eta Alizek norgehiagoka zuzena egin du, ez da une bakar batean ere esango nuke
urduri egongo zen, noski, baina urduritasunik ez du erakutsi, ez du transmititu duen patxada aipagarria izan da azpimarratzekoa, eta benetan bikaina gaur Eibarko astelenan ikusi ahal izan duguna, zentzu guztietan, hau da, pilotalekua beteta, 14 urteko neska gazte baten partida bikaina final, bikaina txapela atera eta gainera, Enara Gaminde oraindik ere ikusten da zenbat daukan emateko eta oraindik ere irabazi nahi duela, maila honetan jarraitu nahi duela, eta benetan gaur guztia positiboa, ez noski gorrientzat, urdinentzat ez hainbeste, baina azkenerako itxuratu dute markagailua eta ziur hauek ere urrengo urteetan, bai Olatz Arrizabalaga eta baita Arrate Bergara ere urrengo urteetan hor txapelaren borroka horretan ibiliko direla inolako zalantzari gabe. Beraz, Eibarko astelenan gogoratu Sagarduik eta Gamindek 22, Arrizabalagak eta Bergarak 17, Sagardui eta Gaminde emakume Masters Cupeko binakako txapeldun.